batekin horrela jarritza, te da un kante que flipas. Baina ikusten baduzu, emakume bat hori bera egiten normaltzat hartzen dozu. Zergatik. Eta hainbat gauza, ez? Bueno, orduan, feminismoak emakumeok bestea moduan irudikatuak egotea gizonen parean zalantzan jarri du. Gure jendartean maskulinoa osoa eta erreferente uniko moduan irudikatzen da, eta femeninoak ordea satia edo bestea irudikatzen du. Bueno, lehen esan dugun androzentrismoa da hau, ez da beste kontu bat da. Osea, Simone de Beauvoirrek esaten duena da que las mujeres no nos dejan autodefinirnos como nosotras queremos en libertad, sino que venimos definidas desde fuera. Eta, claro, esan dezakegu, baina gizonak bai baina ez. Zergatik, gizona izateko eta gizonarekin lotuta dagoen hitz bat da askatasuna. Osea, subjektua izatea. Claro, zuk, emakumeak objektu moduan tratatzen baldin badituzu eta horrela irudikatzen baldin badituzu, objektuak ez dute erabakiak hartzen, ez dute hau esan, gero, errealitatean guk subjektuak gara eta pertsonak gara, baina ulertzen duzu esan nahi dudana, iruditerian dagoena. Azkenean, hori da erabakituena egoera, dakagun egoera da. Eta hori da azken finean, ez? Bueno, gero pasatuko izut. Adibidez, hau, ez? Eta zer egin du feminismoak? Feminismoa egin duena da femeninoa dena gure gizartean mespreziatuta dago, ez? Gutxi ezten da. Ez da aintzat hartzen, ez? Ez gara pertsona osoak alde horretatik. Feminismoak dio emakumeak pertsona garela, ez? Guk egiten duguna bere balorea dakala eta importantea dala. Dago esaldi bat esaten duena da que el feminismo es la idea radical de que las mujeres somos personas. Eta hori da. Nolakoak dira mutilei zuzendutako irainak? Eres una nenaza, eres una chica. Orduan zer esan nahi du horrek? Que ser una chica es nakaka. Seguri ez digute esaten mutila zara, zentzu horretan. A nosotros nos llaman putas. Osea, ulertzen duzu esan nahi dudana? O marimachos. O marimachos, baina marimacho izatea ez da macho izatea. Horregatik. Horregatik, ez? Claro, hori gertatzen baldin bada, nenaza eta es una chica, ¿qué tiene malo ser una chica? Ez hori, agertu zen, eta, bueno, Facebooken gauza asko ateratzen dira, bueno, ganezarik dago, baina agertzen dira irudi asko, erabilgarriak direna, gero, erako kontuak eta bideoak, eta gero ikastetxeetan laniko, nik Ermuko Hezkidetza Batzordean askotan hortikan ateratzen ditut eta lantzen ditugu eta dira dinamika nahiko, eske jo liri esaten dira, bera hor dagoelako. Eta askotan hori dira bideo laburrak edo dinamika hori nahiko oso errazak egiteko, baina potentiak eta gauza asko zalantzan jartzen ditu, ez? Eta, agertzen zen, kantante famatu bat, gainera, itxuraz oso maskulinoa, itxuraz, ez? Hain rockero. Eta agertzen zen soineko batekin, ez? Eta berak,
me dicen que parezco una mujer como si parecer o ser una mujer fuese algo negativo. Eta alako irudiekin lantzea, zera ateratzen da, ez barrukoa aterako da, como decía el otro, no sabe lo que ya dentro. Hori lantzea, eta zergatik, eta sentipenarekin lotzea. Askotan, oso razionalak gara, hori gure kontestuaren zera da bai, eta emozioak ez ditugu lantzen. Eta gainera, pentsamendua eta emozioa lotura dakate, eta ez dugu hori jorratzen, horrela jorratzen behintzat, ez? Eta eskidetzan, nik uste dut hor bertan, barruan, eskidetza edukiaren barruan landu beharko dugula emozioaren kontua. Zelan sentitzen dira neskak, zelan sentitzen dira mutilak, egoeraren arabera, rol hori betetzen behar dutenean eta alako kontuak, ez? Zer, askotan beti lantzen dugu dena modu errazional batian, ez? Argudioak ematen, dana oso errazionalki argudiatzen eta sartzen, eta hori lotu behar dugu sentitzen dugunarekin. Pedagogia emozionala egin behar dugu. Nik uste dut hori garrantzitsua dara. Hori, gero hemen atera dezakezue bideoak eta inamoketak. Bizparatzea bebai zer egin du eta zer egin dutan ari da feminismoa, eta berari jakitu da. Emakumeentzako eskubideak eta zerbitzuak lortu ditu. Sufragistatik, gaur egun arte, indarkeria matxistaren kontrako borroka, etc. Eta borrokatu du eta jarraitzen dau borrokatzen gaurko desberdintasunaren kontra eta emakume eta gizonen ez bakarrik arteko berdintasunaren alde, ez? Adibidez, gizonek baino gutxiago kobratu lanpostu berean, hori ondiokan ematen da. Emakumeak hutsaren hurrengoa izan dira politikan, ekonomian, eta erabakiak hartzeko arlotan, poterea dagoen tokietan, objektu gisa tratatuak izan dira, indarkeria matxista. Indarkeria matxista ez dara bakarrik indarkeria fizikoa, bezik eta irainak, mespresuak, beheramenduak, besteak beste dira dabe bai. Hau hori, azala zalditik, ikusiko dut. Eta gero beste kontu bat da, hau ez, atera egin da. Emakumeek historian zehar egindako ekarpenak, izandako borrokak, bizipenak eta parteidetzeak ikusgai egin, ez? Claro, Amorrek dioen moduan, apenas aparezco en los libros de texto, pero forma parte de tu historia, ez? Hau sartu aldugu, gertatzen dena da, egiten duguna da, partzeak jarri edo aparteko kontuak egin, berriro be emakumeen kontua, berdintasuna emakumeen kontua darako. Hori bebai, hori buelta eman behar diogu. Esaten dugu, gaur etorriko da ezakin hor, emakumeak zientzian gaia jorratzera. Hau da, egiten duguna da, modu espezial batian tratatu edo sartu kurrikulumean eta ez dugu eguneroko gaietan modu transversal batean sartzen. Claro, hori da, baina hori unibertsitatean gauza dela gertatzen da, Ni soziologia egin nuenean, ematen zuen soziologa emakumeak, soziologak diren emakumeak, zapaiteaz en combate. Ez dago sartuta, ez dago barneratuta, ez dago hori edo beste kontu batzuekin gertatzen den moduan, ez? Gaur etorriko da ez dakin hor, ekologiari buruzko hitzaldi bat ematera. Eta beraiek ikusten dute zelan hori aparteko kontua dela, kontu berezi bat dela, eta orduan
importantzia gabeko kontua dela, ez? Ez da eguneroko programan sartzen eta ez da modu normal batian lantzen, baizik eta algo espezial. Bueno, feminismoa eta demokrazia, hau horrela ikusko gu askar. Emakume barik ez dago demokraziarik. Nik uste dut, landu behar dugula edo demokrazia barruan berdintasuna dagoela. Egon behar dela. Eta hortik handator gainea mugimendu feministaren ibilbidea edo ilustrazioan, bueno, hau historia klasea da, baina ez dugu, zelan ikasten dugu ilustrazioa ikasgeletan? Que unos señores muy iluminados, muy listos ellos y muy igualitarios, porque era la berdintasuna, askatasuna eta justizia. Eta oso argiak ziren, orduan erlijioaren eragina zalantzan jarri zuten eta estamentu horiek, kleroa, monarkia eta hori agurtu zuten sistema politiko hori eta demokrazia, boto unibertsala, ez dakizer lortu zuten las mujeres. Nik ez dut, nire garaian behintzat 30 urte ditu. No sé tan vieja. Eta ilustrazioa horrela ikasi nuen. De unos hombres super majos, super iluminados, muy listos, que dijeron la razón. Eta sufragistei buruz, ezer. Esatea emakumeek proiektu ilustratu horren kanpoan geratu zirela, ezer. Hemen sortu zen ezberdintasuna ez da lantzen. Hemen ilustrazioan sortu zen diferentzia sexual hori, eraikin moduan. Oda apuntetxo bat baina. Ilustrazioa baino lehen, pentsatzen zen sexua bakarra zala. Hau da, genitaleak bakarrak zirela. Kontua da, zala, adibidez. Hau gaztera esango, ez da? Que la vagina era un pene interno. O sea, se pensaba que había un único sexo, que tenía dos formas posibles, hacia afuera o hacia adentro, cóncavo o convexo. Entonces se interpretaba que la vagina era como un pene interno y que los ovarios eran testículos internos. La referencia seguía siendo los genitales masculinos, o sea, seguía siendo el pene, pero no se interpretaba como que había dos sexos diferentes, sino que había uno externo o interno. Es en la ilustración donde se crea esa diferencia sexual y se dice que por naturaleza existen dos sexos diferentes y sobre esa cuestión sexual diferente, sobre esa diferencia sexual, se construye la desigualdad social, con Rousseau a la cabeza. Bueno, no es que dar una clase de historia. Horren txapurik edo LGTB integian agertzen da ilustrazio horretik Bilbon zeuden hori intersexuala da. Horrek zegoen diferentziarik eta momentu batean gaur eskandaloz ikusten dena orain dela 4 urte, kuriosamente, kontzeptualizazio hori zegoelako. Dintzatizazioa sorpresa bixuda. Horregatik, nik beti izaten oso kuriosoa da, non beti zabaltzen dugun fase hau, zabalkuntza izugarri bezala, tiene sus claroscuros, no? Hori da, baina horrela ikusten, klasean horrela ikusten dugu, hori da. La época de las luces, san edo... Euskararentzat eta Euskal Herriarentzat ere desastre bat izan zen.
Bai, hori, arlo guztietan, hori da. Baina hori, aurrera pausu moduan bizibilizatzen dute, baina hori, klaroskuruak zeuka. Eta adibidez, horrekin bebai, zuk esan duzuna oso interesantia da, diferentzia sexuala eraikitzen duzunean zentsu purista horretan, ba hori, intersexualak nun geratzen dira, eta homogenizatzen duzu, homogenizatzen dituzu kolektiboak, hau da, ematen da, emakumeak vagina izateagatik, denak berdinak garela, eta hor eraiki zan eredu bakarra hori, emakumea eta gizona izateko eredu finko horiek hor oinarritu ziren, egun pairatzen duguna hortik handatu gure kontestuan behintzat, etnozentrikoa izan. Eta gero, hori, eta horrekin lotuta bebai heterosexualitatea. Hor, heterosexualitatea sexu generoarekin lotuta sartu zen. Ze hori baino lehen, bisexualitatea adibidez, edo homosexualitatea naturaltasunez hartzen zen, egun guztiz kontrakua, Horregatik nik historiari garrantzi asko ematen diot, ze, karo, historiaren hitza izatea da potere osoa izatea, zergatik justifikatzen dozulako egungo desberdintasunak, historia manipulatzen. Euskararekin gauza bera gertatu da, eta batugu hainbat gauzekin gauza bera gertatu dara, Eta zeinek idazten dute historia, historia formala, irabazleek idatzen dute, hori da. Eta hori adibidez islatzen da hirigintzan, kaleko izenetan, monumentuetan. Horregatik gabizpe bai hor lanin egiten, emakume gutxi daude, irudikatuak eta gainera daudenak oso estereotipatuak, santak eta virginak ematen da. Yo daukazu poli bat, gaikotan eritzen duen, gente gitxiraki viuda de palta eta kasile iturizat kero da nire. Viuda de palta, como que viuda? Yo seré yo, no? Hori da, barako kontuak, hori da. Eta hori, nik uste dut ikastetxeetan ematen dugun edo kontatzen dugun historia, historiari buelta bat eman behar diogula, eta feminista zera hori, feminismoaren zera hori eman behar dugula, hori da bebai eskidetza lantzea. Bestela, akabu. Eta hortikan feminismoa sortzen da, Amelia Valcárcel moduan, el feminismo es el hijo no querido de la ilustración, el punto ciego de las luces, Zergatik, feminismoa sortu zalako erreakzio moduan, mugimendu moduan, erreakzio moduan, emakumeak aparte ilustrazio proiektuan ziren sartu, orduan, reakzio moduan, emakume hor sortu zen mugimendu sufragista, eta hor kokatzen dugu teoria feministaren hasiera gure kontestuan. Mary Wollstonecraft idatzitako liburuan. Rousseau idatzi zuen Los derechos del hombre y del ciudadano, eta hor agertzen zen La Sophie kapituloa nun hor azaltzen zuen misogino ilustradorientzako nolakoa izan behar dan emakumeen rola, emakumeen papera gizartean, eta hor, esaten dau, la Sophie no es la ciudadana, la Sophie es la esposa y la mujer del ciudadano. Eta hor, tiene unas lindeces, baina, alako kontua, zuk ikusten, irakurtzen dozu eta esaten dozu, nao entzinako kontua da, baina gero pentsatzen dozu eta esaten dozu, baina ondiokan
ez moduan deskaratuta, ez baina modu sotil batian, halako kontuak gure iruditerian ondiokan badaude. Eta iragarkietan, adibidez, islatzen dira, ez? Adibidez. Rousseau dio, besteak beste, la mujer es el eterno sexo, es el sexo bello, el eterno sexo bello, ez? Eta adibidez ikusten duzu telebistan ondiokan kontu hori modu sotila batian, baina transmititzen dala. Eta zein sotila. Eta zein sotila, bai, arrazoia bai. Atzo ez dakit ikusi baduzue, anuntzio bat digitalean, ez dakit korren digitalean nire korren duen, una bomba. Arropa baten etiketan. Bai. Arropa baten etiketan ipintzen du forjer. Para ella, dale a ella para que lo limpie. Limpie. Etiketa zegoen hemen. Forjer para que lo limpie. Es su trabajo, o es su deber. Ya lo dicen badut berriro interneten, la vida dizkien da. Ez dakit non egin da dagoen, Europan, marka bat, Wacom, edo bat. Forjer. Kirola arropa da. Kirola arropa da. Bai, eta eskandalo bat sortu dala, baina ez dago etiketan hemen, etiketa dauka hemen. Biztan da. Hori ulertu nuen nik, ez dakit, guardin, non dagoen etiketa. Eta gero enpresa atara da, parkamena eskatzen, eurek esan nahi zutela da emakumeak hobeto egiten dutela. Behintzat barkamena eskatu dute, Susabeta editoriala buscatu barkamena, orain ningagatik. Que en el País Vasco somos los únicos que hemos criticado hori izan da erantzuna de eskentzako liburua, mugimentzako liburua. Gu golezkoatik bidali genuen korre bat. Baina atzeragoaz, O sea, que las abuelas siempre han ido cuando te ponían a sus nietas. Hori izan zen erantzuna, o sea, que es normal porque las abuelas siempre han contado cuentos de princesas a sus nietas. Tipo hori mantentzeko, o sea, hori izan da erantzuna. Eta bakarrik hemen izan duela alako trifulka. O sea, beste komunitate otomanez. Horregatik esaten dut, simbologiaren garrantzia, zer ikusten dut, simbolikoki eta simbologia oinarria da, simbolikoki atzera goia zela. Adibidez, nire garaian gogoratzen dut, adibide txorra bat da, ez? Baina, el huevo Kinder,